Pero yo voy a defender el buen trabajo de las diversas policías, especialmente de la Ertzaintza, que trabaja con protocolos, insisto, muy exigentes. Azken boladan, kolore desberdinetako polizien gehiegikeriei buruz berri askotxo ezagutu dugu. Bata bestearen atzetik. Zein baino zein larriagoa. Egin dezagun atzera. Martxoaren 3, Gasteiz. Egun osoan zehar, poliziaren jazarpena itogarria izan zen. Bereziki gazteen artean. 36 urte lehenago eraildako 5 langileen omenezko ekitaldiak amaitu zirenean, eserialdi baketsuan zegoen gazte taldearen aurka egin zuen polizia autonomikoak basatik. Hori gutxi ez eta ospitalera zauriak sendatzera joandakoen bila ere joan ziren. Mediku txostenak beraiekin eramanez. Eserialdea burutu ostan eta karga gertatuta gero, lagunek abisatu ninduten, nire laguna ospitalera eraman bari izan zutela, Ertzaintzak eman ziolako porrazo pare bat bat buruan da bestea besoan, eta bertara iritsi ginenean, sartu ginen itxaron gelen eta bertan zegoen sekulako sarraskia, ikusi niten en plan 10-15 pertsona, odoletan batzu, besteak kolpatuta, besteak besoa apurtuta, eta lagun bat gainera sartu behar izan zuten ebakuntza egiteko, eta justo hori gertatu deitu ziotenean besteri ebakuntza egitera sartzeko, de repente agertu ziren, ezin nuke ez dakitzen bat izango ziren, igual 20 ertzaina edo, denak inkaputxatuta, kaskoekin eta dena, eta itxaron gelan geunden gazte guztiei identifikatu gintuzten. Identifikatuta gero, deitu ninduten lehenengo ni, gero beste lagun bat, eta egon ziren galdera arraroak egiten, eta ematen zuenean ja dena bukatzen ari zela, eta ja utziko gintuztela etxera joeten, porque gainera, ospitalera joan ginen lagunei laguntzera eta kolpatuak ziren pertsonei babesa ematera, eta gainera momentu horretan atera eta atxilotu egin ninduten. Inongo arrazoirik gabe, eraman ninduten fula baten atzera eta atxilotu egin ninduten. Eta hori dela eta, istilu guzti hori eta gaude Iñaki, ni eta beste bi lagun, eta egotzi digute atentado a la autoridad. Kolpatuak izaten gara, behin kolpatuak izan da ospitalera goaz, eta ospitalen egoteagatik gainera atentado a la autoridad erori zegu, eta hori egotzi digute. Martxoaren 21. Jesus Obrero ikastetxean, militarren eskutik etorri zitzaigun albistea. Bertako jolastokian, beren jarduera militarraren erakustaldia egin zuten. Baina gazteak ez dira indarra armatuen jopuntuan dauden bakarrak. Etorkinak kaletik ibiltzeko ere beldurrez bizi dira. Uniformedun hauetariko edozeinekin ezustean topo egin eta kasik automatikoki arazoak izan ohi dituzte. Inungo justifikaziorik gabe. Bueno, yo os voy a contar mis casos, que son varios que me pasaron con la policía de aquí del Pecosco. Kasu bat baino gehiago gertatu zaizkit, baina behin lagun batzuekin nengoeneko kontatuko dizuet. Iluntzeko 9 galdera, kaletik egin zela, poliziaren patruila bat gure aurrean geratu zen. Agente bat autotik atera eta moro txikina deitu zidan. Nik ea zergaitik iraindu ninduen galdetu nion. Xiltzeko agindu eta dokumentazioa eskatu zidan. Ni identifikatu ostean joan egin ziren. Zoritxarrez dena etzen hor bukatu. Goizeko ordubiak aldera, agente berreina agertu zen ama zuriaren enparantzan bi lagunekin nengoela. Autotik atera eta berriro ere nire iraintzari ekin zion. Oraingoan ere, zergaitik iraintzen ninduen galdetu nion. Berak, moroekin azkatuta zegoelako esan zidan. Ni eta lagunak identifikatu ostean, nire mugikorra hartu eta bertako argazkiak ikusten hasi zen. Argazkietakoa nortziren galdetzen zidan. Lagunetako batek aski zela esan zion. Ertzainak isiltzeko agindu zion. Bere isiltzeko erantzun zion nire adiskideak. Orduan polizia lepotik heldu eta hormaren kontra kolpea eman ondoren autora sartu eta bertan jo egin zuten. Lagunak eta nik ezin genuen ezer egin.
eta oso gaizki pasagena. Egoera hauen aurrean ezin dugu ezer egin. Salatuko bageno ere ez ligukete kasurik. Kasu batzuetan gainera, jendea haserrarazten saiatzen dira. Norbaite beroaldian zerbait egin eta barrura eramateko. Martxoaren 26, Gasteiz. Goizaldeko ordubiak eta erdi. Alde zaharreko taberna baten inguruan, bapatean, dozena erdi ertzain kaputxadun azaldu ziren. Inongo arazorik izan ez arren, borrak atera eta egurrean hasi ziren. Bertan zeudenak polizia etxera joan zirenerako, haien aurka autoritatearen kontrako atentatu salaketa jarrita zeukan ertzaintzak. Poteoan geundela hemen alde zaharrean, horatzean dagoen izkinean, eta sei ertzaina hurbildu zitzaizkigun, lehenik eta behin hurbildu zitzaien ondoan genituen bi neskei, eta hitz egiten hasi ziren. Dana normal ematen zuen, beraiek aurpegi estalita zeramaten, porrak eskuan zeramatela, hitz egiteko modu nahiko arraroa. Eta bapatean neskei joka hasi ziren, eta gure artean zegoen kide bat, beraiei galdetzen hasi zen zer gertatzen zen, zergatik indarkeri guzti hori. Eta esaldia amaitu baino lehenengo zaplastekoa jaso zuen, gure lagunak. Gu hirurok hasi ziginen laguntzen saiatzen, eta guri joka ere hasi ziren beraiek. Gure kidea eraman behar zuten atxilotua eta beraien atzetik joan ginen, argitu alziguten ze arraio gertatzen ari zen. Zein izan zen gure sorpresa lakuara jutean salaketa jartzera, non gu salatuak geundela. Nik gehitu nahiko nuke guzti honi tamalgarria dela zelako impunitatearekin ari diren beraien jarduera egiten poliziek orokorrean azken aldian. Bai ertzaintzek, bai municipalek, lotxagarria da impunitate guzti hori. Gainera gu orain dakagu prozedura judizial bat irekia, eta guk beraiei ordaindu behar diegu kalteak. Osea, behitu, guk beraien indarkeria jasan ostean, beraiei ordaindu behar diegu kalteak. Paradoja polita hori, Martxoaren 29, Gasteiz, greba orokor eguna. Atxilotuak piketeetan, kargak mobilizazio jendetsuetan, identifikazio zentzugabea. Oldartze basati orokorra. Eta gero gezurrak, bata bestearen atzean. Subana Farrate lurrera erorita zauritu zela esan zuen bertsio ofizialak. Baina gezurrak hanka motza du, Ares jauna. Laster jakin genuen, poliziaren pilotakada batek jarri zuela arrisku larrian Subanen bizia. Hori gutxi ez eta, konortea galduta zeukala, konbultsioka, zenbait poliziek pegatinak paparretik kendu eta hauan zarrarazi zizkioten gazteari. Zaila da laburtzea familia batek senti dezakena. Familia suminduta sentitzen da. Ni sentitzen naiz indargabe, gain hartua, zauritua. Ez dut uste inori barkamena eskatu behar diodanik, kontrakoa.
Ez da ulertzekoa geuk barkamena eskatu behar izatea, Xuban pelotazo batek bota zuela esateagatik. Dena den, familia oso eskertua dago jaso duen babes guztiagatik. Izan ere, ikaragarria izan da bizi izan duguna. Sentitu egin dugu. Babes hori alde guztietan egonda. Hurrengo gunean, poliziaren jokabidea salatzeko eta Xuban gazteari elkartasuna adierazteko kontzentrazioa burutu zen. Berriro basakeria. Gogoratu, Xubanek pilotakada buruan jaso eta 11 egun beranduago, apirilaren 9an, pilota horietako batek hil zuela Inigo Cabacas gaztea. Atletiken partiduaren ondorengo festa giroaz gozatzen ari zela. Zure gomendioak, zure ezagupenak, zure buruaren zako deitzatu. Apirilaren 11, Amurrio. Tubos Reunidos lantegiko langileak kalera atera ziren euren lan eskubideen defentsan. Polizia batek langileetako bati aurpegian emandako ukabilkadaz matraia lekutik atera zion. 8 puntu eman behar izan zizkioten langileari. Apirilaren 30, Gasteiz. Hiri autobusetako gidari batek polizia auto bat aurkitu zuen aparkatuta bere lineako geltoki batean. Autoa mugiz ezaten eskatu zien, eta oraingoan bai, desobeitu egin zuten. Baina ez hori bakarrik, kotxetik atera eta gidariaren gana joan ziren, lepotik heldu, autobusetik atera, espaloira bota eta beraunarekin burua estutzen zioten bitartean, eskuburdina jarri eta atxilotuta eraman zuten. Sona handiago edo txikiagoa izan arren, guztien oinarrian legezko indarraren proportziorik gabeko erabilera dugu. Gazteak, langileak, etorkinak, nor nahi. Protesta, salaketa, elkartasuna, eskubideak baldintzatu nahi dituzte. Basatiki baldintzatu ere. Baita ageriko arrazoirik ezpada ere. Eta honen aurrean, nork egingo die aurre poliziaren jardun desegokiei?